San Telmo Museoa Donostian dago, 16. mendearen erdialdeko domingotar komentu zahar batean. Eraikinak narriadura handia jasan zuen 19. mendean. Batetik, 1813an Donostia erre eta arpilatu egin zutelako, eta ondoren, komentua artilleria kuartel bihurtu zutelako. 1928an eraikina zahar berritzea eta behin betirako San Telmo Museo bilakatzea erabaki zen. Ignacio Zuloaga kala gomendatuta, Josep Maria Serti Badia artista katalanak, Elizaren horma biluzien dekorazioa burutu zuen garai hartan. Sert, momentuko nazioarteko muralgile preziatu eta ospetsuenetarikotzat zuten. Elizaren hormek eskaintzen zioten aukera paregabeak liluratuta, Sertek, 785 metro karratuko azalera beteko zuten 11 mihise margotu zituen. Bertan, Gipuzkoaren bizitza eta historiaren une garrantzitsuak kontatzen ziren, hala nola Pasaiako ontziolak, Burdinoletako lana. Son pinturas sobre lienzo realizadas en su taller de París y adheridas posteriormente a los muros de San Telmo. Para crear estas complejas composiciones, Ser montaba escenografías reales con personajes y con maniquíes que luego fotografiaba y dibujaba con ellos bocetos al carboncillo. El museo conserva hoy en día 5 de estos bocetos originales. Sert aplicaba sobre la tela una imprimación, posteriormente la cubría con una capa de preparación blanca y coloreaba toda la superficie con una base de color rosácea. La doraba y por último dibujaba y pintaba sobre ella a base de veladuras al óleo y diferentes capas de barnices. Para poder trabajar en esas grandes dimensiones, Sert ideó un ingenioso sistema de tambores que posibilitaba ir enrollando los lienzos y avanzar sobre el trabajo. Por último, para su montaje definitivo en los muros, realizó ajustes de composición y de tamaño para adaptarse a las medidas concretas de cada zona. Por eso podemos observar piezas de tela superpuestas a la base de los lienzos con retoques de dorados, veladuras y barnices también. 1931an gauzatu zituenetik, margolanek kontserbazio arazo larriak jasan dituzte, batez ere, mihisen eta eraikinaren arteko interakzio estuagatik. Hormak, kanpoko ezetasuna transmititzen die berari itsatsita dauden margolanei. Hartara, itzalean dagoen eta urgulmendiari eta itsasoari begira dauden ipar horma atalean kokatutako mihisek, egoera larriagoa pairatzen dute. Besteak baino ageriago baitaude, kanpo eraginaren menpe. Serten pintura estratigrafia ikusgarriak larriagotu egiten ditu arazo horiek. Izan ere, hainbat geruza gainjartzeak transpigarritasun arazoak sortzen baititu. Metatutako ezetasunak lurruntzen saiatzean, hainbat mintz iragazgaitzekin egiten du topo, metalezko xaflarekin eta bernizarekin esaterako. Horrek areagotu egiten du geruzen arteko barne presioa, banandura poltsak sorrarazten ditu gero, eta azkenik geruzak hausten ditu. Horrez gain, eraikin barruko ur lurrin kondentsazioak, mihisearen azalean zein barne geruza batzuetan esartzen dira. Ondoriozko onjo koloniek, geruza disolbagarrien narriadura eragiten dute. 2013ko martxoaren eta 2014ko abenduaren artean, burutu dira Serten mihiseak zahar berritzeko lanak, asmo bikoitz batekin. Sendagarria batetik, prebentziozkoa bestetik, hots, asmoa artelanen zauriak berak konpontzea zen, baina baita kalte horiek eragin dituzten arrazoiak ere. Margoetako zauriak eta horien arrazoiak diagnostikatzeko asmoz, besteak beste Elizaren azterlan mikroklimatikoa egin dugu. Zehaztasun handiko ikuskapen zuzenekin batera, ingurumen datuak jasotzeko sentsoreak paratu ditugu bertan. Horren bestez, ezetasun gora beherek mihiseak onik irauteko muga sarritan gainditu dituztela jakin izan dugu. Baita kanpoko ura barrura sartzen dela hormetako zenbait lekutan, bereziki, Elizaren burualdeko estalkien junturekin bat egiten duten hormazatietan eta Elizaren iparaldera jotzen duten mihisen eta eraikin mugakideen terrazen arteko lotuneetan. Gaitz horien berri izan bezain laster,
museoak bertan behera utzi zituen ordurako abian ziren mihise kaltetuak zahar berritzeko lanak, eta gune kritikoak irazgaitzeko premiazko esku hartzeari ekin zion lehenbailen. Ia urtebete geroago, fatxadetan ura sartzen uzten zuten guneak egoki zigilatu direla eta hormak behar bezala lehortu direla baieztatu da. Beraz, mihiseak zahar berritzeko lanei heldu egin ahal izan zaie berriro. Horrez gain, kondentsazioak ekiditeko aireztapen sistema simple eta eraginkor bat diseinatu da. Eta risku faktoreren bat mugako balorera hurbiltzen bada, alerta eman eta aireztapena aktibatuko duen monitorizazio sistema instalatu da. Honaino prebentzio xedearen ingurukoak. Sendatze xedeari dagokionez berriz, zahar berritze tratamenduaren helburua, zerten margoak jatorrizko osotasun fisikora itzularaztea izan da, jatorrizko ezaugarriak galdu gabe denboran zehar iraun dezaten. Iraupena bermatzeko tratamendu garrantzitsuena polikromiari eustea izan da. Horretarako, hezetasunaren eraginez askatutako geruzak, beroaren eta presioaren bidez finkarazten dituen itsasgarria injektatu dugu. Gerora, kontserbazioa galarazi dezaketen itsaspen edo geruzak kendu ditugu. Esaterako, hautspiloak eta urretiaz egineko zahar berritze lanetan erabilitako paperezko babesak eta itsasgarrien hondarrak. Horretarako zerten jatorrizko bernizak errespetatzen dituen tratamendua erabili dugu, bai eta onjoen aurkako tratamendu prebentziozko bat ere. Mihisea hormatik aske zegoen lekuetan berriro itsatsi dugu, eta zatiak falta zirenetan berriz, oial txertaketak egin ditugu, gero iztukatu eta kolorez osatu zamaitzeko. Azkenik, bernizak lehenaratu ditugu, eta margoen azalera osoa, pisu molekular baxuko eta produktu egonkortzailez osaturiko erretxinaz babestu dugu. Azken lan honen xedea bikoitza da. Batetik, polikromiari galdutako balore estetikoak itzularaztea, gardentasuna, sakontasuna, eta bestetik, izpi ultramoreetatik babestea. Zahar berritze prozesuak iraun bitartean, ateak irekita utzi dizkie museoak bisitariei. Zeinek hartara, aldi berean zerten margoen xehetasun piktorikoak gertutik miresteko eta kontserbazio lanak bertatik bertara ezagutzeko aukera liluragarria izan duten. Zerten lanaren handitasuna tarteko, sarritan ahaztu egiten zaigu ahula ere badela. Museoaren eguneroko zereginek, etengabeko bisitaldi eta ekimenek, ingurumeneko goraberek, faktore horiek guztiek eragina dute uste baino askoz zaurgarriago diren, mihise horien gainean. Horren aurrean, San Telmo Museoak prebentziozko kontserbazioaren alde egin du. Zahar berritze lan oso zuhurrak eta jatorrizkoarekiko errespetu handikoen alde alegia. Gainera, margoak onik zaintzeko lan programatuekin lagunduko da. Errutinazko jarraipena egingo zaio hainbatean behin, zerten lanari, denboran zehar, bilakaera egokia izango duela zaintzeko asmoz. Errespetua, zuzentasuna eta sentsibilitatea oinarri, azken helburua kontserbazio irizpide egokiak ezartzea izango da. Hartara, zerten margo bikainek egonkortasun fisikoa eta edertasuna gordea aldezaten. Horra gure ardura eta erantzunkizuna, ondasun ederau zaindu eta babestea, etorkizuneko jendearen gozamenerako.